Bai batiz, bigarren galdera. Arantzazu, fede eta euskal kulturaren mezu jakin baten gunea bada, ere? Gaur egun artzain munduak, Euskal Herriko lehen sektoreak, elikagaiak ekoiztuaz gizarterekin zuzenean hartu emanetan ipintzeko, ez dugu mezu edo marka moduko bat gehiago landu behar. Esan nahi dudana, arantzazuk fedean munduan daukan eta euskararen munduan daukan mezu hori, jakin bat, ez luke elikagaien munduan edo lehen sektoraren munduan gizarterekin erlazionazeko mezu hori gehiago landu behar. Iruditzen baietz, ez? Baina aurretik antzea azalduko nuke. Ez dala kasualidade bat, Artzai eskola han Arantzazu jaio izana. Nekazal mundu egoera larrin bizitako sektore bat izan da urteetan, eta bazeun, jende bat dispuesto zeuna txiro edo diru gutxiko sektoreitan diar zutenak lan egiteko, eta ni uste fraileak eta apaitzak bere pausua eman zutela horren alde. Hori esan da, 97an oso jende gutxi ikusten zuen premi bat zegoela formazio profesional bat hartzaientzako egiteko, eta fraileek, politikari konprometitu batzuk eta zenbait teknikarik ados zeuden erronka hori hartzeko eta aurrea joan ginen. Esan beharra dago 55 urte pasatu diela elkartik sortu zirenetik. Bai produzioa hobetzeko, bai gazta mundua hobetzeko, bai denominazioak, bai labelak eta esan beharra dago oain 40 urten izandako beharrak ez zeuden premiek zerotik hasita genden eta egindako lana zoragarri izan da, txalogarrie eta elkarlanerako urrats asko eman izan die, baina gaur egun beste fase baten gaude, etorkizunean hartzai izango dienak beste pentsamolde badute eta badala garaie, bai elkarte profesionaletan, bai sormarkatan, bai elikagaietan buelta bat emateko mundutxo guztiari eta eguneratzeko bai markak, bai elkarteak eta elkarlana areagotzeko zenbait entidadek. Eskerrik asko batiz. Zuei eskerrak. Jo.